Amaitu dira aitzakiak. Amaitu dira. Ene, diruzorroa etxean utzi dut. Ordainduko duzuzuk, ez dut txartela aurkitzen. Buelta eman behar dut diruzorroa hartzera, eta alakoak. Izan ere, orain mugikorrarekin ordain dezakezu zauden lekuan zaudela. Erraz eta eskudirurik gabe. Mugikorra desblokeatu eta saltokiko terminalera hurbildu besterik ez duzu egin behar. Hori bai, ziurtatu zure mugikorraren NFC antena aktibatuta duzula. Eta bere segurtasunaz fidatzen ez diren horietakoa bazara, lasai egon. 20 aldiz erabiltzen duzunean, apean sartu beharko duzu zeure burua identifikatzeko. Eta 20 eurotik gorako erosketetan zure txartelaren pina idatzi beharko duzu saltoki terminalean. Gainera, mugikor bidezko ordainketa bakoitzarekin push mezu bat jasoko duzu haren xehetasunen berri emateko. Seguruagoa eta askoz praktikoagoa. Orain mugikorra baduzu, dirua duzu. Deskargatu apa Google Playn eta lotu zure txartela. Laboral kutxa, bada beste modu bat.